Bueno, egun on guztioi, nik zezaten detan. Niri dagokidanez, bizi dugun etxe bizitza larrialdi egoera honetan, udalok zer egin dugun, edo zer erabaki hartu ditugun azaltzera nator. Esan behar da etxe bizitzarena gai transversala dela. Euskadiko autonomi erkidegoak eskuduntza esklusiboa daukala etxe bizitzaren gaian, baina hemen alkatez inguraunta nahonontan, zan berdeu Euskadiko tokiko erakundin legeak, 2/2016 legeak, argi esaten duela, udalok eskuduntza propioa dugula, etxe bizitzen planifikazio, programazio eta kudeaketarako, beraz, ez daukagula aitzakiarik. Eta daukagun marko juridikoaz, ahalbidetu behar dugula etxe bizitzaren erronkari aurre egiteko. Nereak hitzartzean argi esan duen bezala, etxe bizitzarena da, daukagun arazo nagusienetako bat. Segurazki iraganean hartu diren erabaki eta dinamika ezberdinen ondorioz, gaur egun jasaten ari garena. Eta Nereak eta Oskarrek esan duten bezala, hemen gaude, EH Bildu, etxe bizitzaren arazo erronka bihurtu dugu, guk esaten dugu aurrera egin behar dugula, daukagula konponbidea. Segurazki ez daukagu formula magikorik, baina badaukagu estrategia bat, badaukagu baliabideak, uste eta osagarri pixka bat fata zaigula, baina helburua guztiak argi daukagula, ez? Etxe bizitzarako eskubidea egia asko izateko bermeak jartzea daukigu. Behin hau esan da, bengo hablar de mi libro, Azpeitian hartutako erabakin baten berri emango dut. 2025 urteko urtarrilean, onartu genuen etxe bizitza hutsak mobilizatzeko programa. Komunikabideetan ez, beste testu inguru batean azaldu zen. Azpeitia va a ser el primer municipio en la aplicación del canon. Hasieratik esan genuen gure helburua ez zela kanon aplikatzea. Baizik eta kanonaren tresna erabiltzea, azken finean etxe bizitza hutsak mobilizatzeko. Eta esan behar da, hemen Xabi eta Inigo eta alkateok ez ja desiatzen zaudetenok, etxe bizitza hutsak mobilizatzen hasteko. Aurretik etxeko lan batzuk egin behar izan genituela, oso garrantzitsua delako ez, marko juridikoa izatea, segurtasun juridiko baten baitan jokatzea. Niri dagokidanez, 2019 urtean, alkatetzan sartutakoan, plan estrategiko bat ekin genion, eta konturatu ginen ez, etxe bizitzarena benetako pixu bat zaukala, beharrezkoa zela plan propio bat egitea, eta 2022ko otsailean onartu genuen etxe bizitza plana. Horretarako, diagnostiko bat egin genuen, azterketa bat, 2 galdeketa luzatu genituen, alde batetik 572 herritarrei luzatutako galdeketa bat, emantzipatu gabeko 572 herritarrei, eta alokairuan bizi ziren 126 herritarrei. Eta emaitzak nahiko marrazki argi utzi zuen, etxebideen 578 eskatzaile genituen, etxebideen izena emandakoen 156ak 21.000 euro azpiteko ingresoak zituen. Azpeitian 18 eta 35 urte bitarteko gazteetatik 130 bakarrik ditugu emantzipatuak. Horietatik 183ak Azpeitin bizi nahi duela argi adierazten du. Beraz, marrazki argi bat genuen, argi ikusten zen, etxe bizitzarako sarbiderarako zailtasun gehienak zituzten kolektiboak, direla gazteak, eta Azpeitira bizitzara etorri berriak, eta horrekin batera baita ere emakumeak, famili monoparentalak, bananduak eta adinduak ere bai. Beraz, plana idaztearekin genion, eta tarte horretan jokoan sartu zen 149/2021 dekretu famosoa, txapuza juridiko bat izan dena, azken finean 3/2015 legean hartu zenean, Oskarrek aipatu duena ez, argi adierazten zen etxe bizitzaren funtzio soziala, etxe bizitzak bizitzeko direla, PNUek kontra bozkatu zuen, eta ondoren, 6 urte beranduago, berak kontra bozkatu zuen lege baten garatzea tokatu zitzaion. Eta uste dut ez, etxe hutsaken garatzen dituen erreglamentu horrek ez duela benetan, onartu zen legearen espiritu hori errespetatzen. Plana onartu genuen, handik 3 hilabetera etxe bizitza bulegoa onartu genuen, eta lanean hasi ginen, uste dut garrantzitsua dela horrelako erabaki bat martxan jartzeko, ausardi politikoaz izateaz gain, aholkulariekin ere kontatzea,
eta baita ere udaleko sail ezberdin arteko sinergiak bilatzea. Lehenik eta behin idazkariarekin harreman ona izatea, eta gero kontu hartzaile, gizarte zerbitzuak, hirigintza eta zerbaitik ez udaltzaingo sailekin ere bai. Momentu horretan, Madrazoren gobernuan aholkulari lanetan ibili zen pertsona batek esku bota zigun, marko juridikoa ere prestatu genuen, eta konturatu ginen Azpeitian 6.000 etxe bizitzatik, ia 600 posible zela etxe bizitza utzi gisa deklaratuak izatea. Guzti hau legeak ezarritako parametro objektiboak kontuan izanez, gure kasuan kontuan izan genituen ur kontsumoak, Gipuzkoako ur konsortzioarekin ez, elkarlanean gaudelako, eta etxebizi aplikazioa daukagu. Horrek aldi hori ematen digu marrazki bat, zeinetan asaltzen den Azpeitiko higiezin bakoitzaren egoera katastrala zein den, eta ur kontsumoak zeintzuk diren. Ur kontsumoaren batazbesteko hartzen dugu, eta batazbesteko horren erenera iristen ez baldin bada, posible da ez, prozedura administratibo bat hastea, etxe hori utz gisa kalifikatzeko. Esan behar da, argi genuela, ez genituela, 600 jabe horiek aldi batean hartatuko, beraz, 2025 da 2026 urte bitartean, 200 espediente edo 200 familia tratatu ditugu, hitzordu bat ematen zaie etxe bizitza bulegoan, eta inolako administrazio prozedura hasi aurretik, hitzordu bat ematen zaie, alternatibak eskaitzi zaizkie, eta bitartean negoziazio prozesu baten hasten gara. Esan behar da, urte honetan lortu ditugun emaitzen balorazioa oso positiboa dela, 200 etxe bizitza horietatik 60 mobilizatza lortu dugulako, 130 mobilizatza lortugu inolako prozedura administratiborik hasi gabe, beste 40 etxe jabekin prozedura administratiboa hasi dugu. Honekin esan nahi duguna da, erabakiak hartuz gero, baditugula tresnak emaitzak eman ditzazketenak. Kasu honetan, 60 etxe bizitza mobilizatu ditugulako, jasanaren ikuspegitik ere, iruditzen zaigu emaitza positiboa dela. Kontuan izanik, gaur egun babes publikoko etxe bizitza bat eraikitzea, lurzoroa duainik izan da, 150.000 euro kostatzen dela, ez esan dugu ez, 900.000 inbertsio bat egin ordez, uste dugu tresna honen bitartez, posible dela etxe bizitza horiek mobilizatzea. Guk ez lan honekin aurrera jarraitzen dugu, oraindik ere beste 200 jabekin jarri berrialeko harremanetan, eta gaurkoan ez, adierazi nahiko nukeena, badaukagula estrategia bat, badaukagula marko juridiko bat, baliabide batzuk falta zaizkigula, baina ausardia pixketekin lan egitea besterik ez dagokigula, eta mezu horrekin amaitu nahiko nuke. Eskerrik asko.